Txupinakin juteko aurtengoa jendia galdezka bat zebilen, ez dait porrak, okinilak, nola dauden, inork asmatu dut, Zubitarra bea, festagiruan asko emandakoa, eta gehiago luzatu gabe gerturatu dira Jose Luis Martija. Zauden. Santiotako txupinazoa nork botako dun galdeka. Jose Luisek du aurten ore ondo merezi du eta edaritegia gazten laguntzaz urteroko montaketa. Etxeferoak ezkerreskubi pilo bat ditu botata. Gaurko garekin jarriko digu festa giroan Zubieta. Festa giroan Zubieta. Arratsaldeon danori. Nahi dizkiot mila esker eman Zubietako jai herri batzordeari eta Zubietar guztioi. Gero nahi diet esker eman txupinazua bota berdeulako hemen koadrilla gazte hori. Jo nahi nuke eskerrak eman Zubietar guztioi festa eder batzuk pasartzea espero du. Besterik gabe, agur da gero arte. Hau Zubieta, pasantutuak, ondo pasa, eta, hoxe,